komentatzeko. Kokoteraino dugu, ipuineko pertsonara gaia guztodaz izatea. Kexak baitutzen ez badituzue, preso ditugun amonei gauza txarrak gertatuko zaizkie. Lehenik da behin, gu gaiztoak garen liburu guztiak erre nahi ditugu. Bigarrenik, karameluzko etxe bat nahi dugu 8 bakoitzarentzat. Ondoren, adreiluzko etxeak debekatu. Geroago, gure Charles Txakur idazleak egindako 8 gorritxu liburua partekatu. Azkenik, txerriak eta monan nahi ditugu egunero jateko. Kexabak serio hartza espero dugu. Betekoz balira, zuen amonak arriskoan egongo lirate. Goxo nahi izan, ipinetako txoz badila. Ipuinetako munduko txoek, hainbat kexa dauzkaguzue komentatzeko. Kexa! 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 Kexak betetzen ez badituzue, zuen amonak arriskoan egongo lirateke. Kexa! Kexa! Lehenik da behin? Ba! Gu gaiztoak ateratzen garen, liburu guztiak erre nahi ditugu. Karameluzko etxe bat.
sarri, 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 batu. Aske naiz. Isilpean. Irria berrietan, ilusioa lainoetan. Itxututa, amildegi ertzean. Pause bat eman da. Banoa. Pause bat eman da. Agur ametxei. Pause bat eman da. Zure ondora noa. Ze urrun. Eta ze gertu. Aldi berean. 1000 kilometro banatzen gaituzten aldi berean, zentimetro batetara nago. Bi mundutan, zure alboan. Bi mundu oso ezberdinak. Bat. Nire gustokoa. Eta bestea. Etorkizunaren gustokoa.
Nire gorpua kolokan dago. Haizeak igurtzen du. Poliki igurtzen du nire ilea, lastanduz. Zuk momenturen batean egin izan zenidan modua. Poliki. Gero eta gehiago. Beranoa, amilde berantz. Mundu honetatik atera nahian. Begiak ireki ditut, eta berriro ere izarapean nahi.